Kaixo, lehenengo bideoan ikusi dugu nun topatu Ibaizabalen liburu digitalen lizentzia. Bigarren bideoan ikusi dugu nola aktibatu behar genuen lizentzia digitala. Hirugarren bideo honetan ikusiko duguna hauxe da. Nola eta zertarako erabili online bertsioa edo offline bertsioa. Hasi gaitezen onlineko bertsioarekin. Gure Ibaizabalen liburu digitalak online bertsioan erabili ahal izateko, nahiko da gure ordenagailutik edozein izan interneteko esploratzaile bat zabaltzea. Esploratzaile hori izan daiteke Chromea, izan daiteke Mozilla Firefoxa, izan daiteke Edge esaten zaiona edo Internet Explorer bere bersio zaharrean edo Safari adibidez. Guzti horiekin erabili ditzakegu gure onlineko bersio digitala. Online bersioak ez dauka mugarik. Nik erabili dezaket horretarako nire ordenagailu pertsonala, nire ikastetxean daukaten beste ordenagailu bat, nire etxean nire aitak edo amak daukan ordenagailua, nire lagun baten etxera noanean etxe horretako ordenagailua, liburutegian topatu dezakegun ordenagailu bat, ez daukagu mugarik. Egin beharko deguna da esploratzaile bat zabaldu ordenagailu horietan, idatzi edelbidesdigital.com elbidea eta sartu gure emaila eta pasaitza plataforman izena eman genuenean erabili genituenak. Beraz, online erabiltzeko ez daukagu inolako mugarik. Offline bertsioa berriz, erabiltzea erabakitzen baldin badegu, izan daiteke ikastetxean wifi konexio onik ez dagoelako, edo etxean ez daukagulako interneteko konexiorik, edo danadalakoa. Offlineko bertsioa jetxia izateko, lehenengo gauza argitu beharko genukeena izango zen, ze ordenagailu mota daukagun. Baldin badaukagu iPad bat, orduan, hemen beti plataforman gaudenean behean agertuko zaizkigu 5 botoi beltz hauek. iPad bat baldin badaukagu, iPadarentzat offlineko bertsioa jaitsiko dugu disponible en el App Store botoi horreri sakatuz. Daukaguna baldin bada tablet bat, iOS-eko tablet bat, orduan bigarren botoiari sakatu beharko diogu, disponible en Google Play esaten duenak. Baina Chromebook bat baldin badaukagu, orduan hirugarren botoia erabili beharko dugu, disponible en Chrome Web Store. Eta ordenagailua Windows 8 edo Windows 10eko bersio bat daukan ordenagailu bat baldin bada, orduan erabili beharko dugu disponible en Windows Store botoi hori. Lau kasu horietan beti erabiliko dugu sakatuz botoi hori eta behin zabaltzen danean Apple Storeko pantalla edo Google Playko pantalla edo Chrome Web Storeko pantalla bilatu beharko deguna da Edelbidez Texto ipintzen duen aplikazioa eta jetxi eta instalatu. Ez bada horietako bat baizik eta Mac bat baldin bada erabiltzen dugun ordenagailua edo Windows 8 baino zaharragoak diren sistema operatiboak daukan ordenagailu bat, hau da Windows XP, Windows Vista, Windows 2000, orduan versión de escritorio jartzen duen hau erabili beharko dugu. Horretarako derrigorrez plataformaren barruan egon beharko gera.
ikusten badezuten nik sakatzen badiot versión de escritorio botoiari hemen kanpoan gaudenean, berak esaten duena da, para acceder a la versión de escritorio debes iniciar sesión. Beraz, horretarako plataforman barruan egon behar gera, eta nik hemen jarriko dut izena emateko erabilitako korreoa eta pasaitza. Eta hemen goian agertzen den versión offline hau erabili behar dugu jetxi izateko versión de escritorio hori. Kontuen eduki, nik versión offline hori 4 ordenagailu ezberdinetan ipini dezakedala, baina ez 5. batean. Vale? Hori da versión offline honek daukan muga bakarra, baina beste gauza guztiak berdin erabili ahal izango ditut behin liburuaren barrenean sartuta gaudenean. Eta hemen bukatzen da aurkezpen hau. Espero dut lagungarri izatea. Beste bat arte.